Protestan parte hartutako herritarrek, zeinak ehuneko handi batean gazteak ziren, alokairuen prezio eta baldintzak sostenga ezinak direla azpimarratu zuten, eta egoera aldatu ezean antolatzaileek alokairu greba baterako deialdia egingo zutela jakinarazi zuten. Israelgo armadak Gazako ikastetxeak eta ospitaleak bombardatzen eta zibilak hiltzen jarraitzen du. Nuseirat errefuxiatuen kanpalekuko ikastetxe bat eta Al-Galkasa ospitalea bombardatu ditu bart Gazako zerrendaren erdialdean eta gutxienez 25 hildako eta 120 zauritu eragin ditu. Ongi etorri guztioi, Pedro Royan Senatuko presidenteak astelehen honetan iragarri duenez, aurrekari penalen legea atzera botatzea beitotzat jo du, eta horregatik kongresura itzuli du. Gaur bozkatutako legeak etako zenbait kideri beste herrialde batzuetan espetxe zigorrak aldatzea ahalbidetzen du. Hasiera batean, araua aurrera ateratzea aurreikusten zen, parlamentuan aurretik egindako izapide guztiak gainditu ostean, izan ere, astelehen honetako bozketa a priori garrantzirik gabekoa zen, baina ganberako abokatuen txosten batean oinarritutako Royaren interpretazioak behin betiko onarpena atzeratzea ekarriko du. Bozketaren ostean, Senatuko presidenteak lege proiektuari betoa jartzeari buruzko interpretazioaren berri eman du. Proiektu horrek kontrako 158 boto jaso ditu eta gehiengo osoz onartu da aldeko 111 boto eta 2 abstentzio jasostean. Royanek Senatuko idazkaritza nagusiaren txosten batean oinarritu du jarrera hori, joan den ostiralekoa eta EFE agentziak eskuragarri izan duena. Txosten horren arabera, osoko bilkuran gehiengo osoz atzera botatzeak beto baten ondorio juridikoa izan behar du, azken erabakia orokorra izan delako eta testua diputatuen kongresura itzuli behar delako. Aurrekontuei dagokionez EH Bilduk Euskal Autonomia Erkidegorako eta bertako 3 aldundietako aurrekontuetarako akordio globala gauzatzea berretsi du. Peio Otxandianok ostiralean EAJ eta PSeri legebiltzarrean eginiko proposamena zintzoa zela adierazi zuen atzo Radio Euskadin egin zioten elkarrizketa batean. Xabialo. Imanol Pradales lehendakaria asteburu honetan nahi zen egin dioten elkarrizketan esan du, hitzetatik ekintzetara pasatzea garrantzitsua dela, eta beste behin ere zalantzati agertu da Otxandianoren proposamenaren aurrean. Peio Otxandianok bere aldetik irrati publikoan berretsi du pasaden barikuan egindako proposamena zintzoa eta benetakoa dela. Eusko Legebiltzarreko kontrol saioan botazien proposamena Peio Otxandianok EAJari eta Alderdi Sozialistari, Eusko Jaurlaritzarako eta 3 aldundietarako aurrekontu akordio globala adosteko. Pradales lehendakaria zalantzati agertu zen proposamenaren ostean, baina elkarlanerako atea zabalik utzi du, Otxandianoren planteamendua zintzoa bada eta bere horretan mantendu da asteburu honetan naiz agerkarian egin dioten elkarrizketan. Bien bitartean Radio Euskadin egin dioten elkarrizketan, Otxandianok azaldu duenez, Imanol Pradales lehendakariari eta Eneko Andueza sozialisten idazkari nagusiari helarazi die proposamena, eta berretsi du beste behin, eskaintza guztiz zintzoa eta benetakoa dela. No es tacticismo de ninguna manera, es un ofrecimiento sincero y bueno, yo mismo me reuní previamente antes de hacer este anuncio con el Lehendakari, con Eneko Andueza, para trasladarles la propuesta y comunicarles que el viernes la íbamos a hacer público, ¿no? Entonces es una oferta absolutamente constructiva, que lo que busca es poner encima de la mesa pues la necesidad de plantear los presupuestos de 2025 desde una visión conjunta, una visión global, ¿no? EH Bilduren legebiltzarreko bozeramaileak azpimarratu du, koalizio subiranistaren proposamenak eskumenen arloak errespetatzen dituela, baina aldez aurretik politikoek hitz egitea proposatu du. Aurrekontuekin segiz, Nafarroan, Laura Aznal EH Bilduko bozeramaileak aurrekontu eta osasun legearen zirriborroa balioetsi du. EH Bildu Nafarroko bozeramaiea Laura Aznal eta Txomin González parlamentaria Tuteran izan dira herriberako hainbat eragilerekin biltzeko osasun foru legearen inguruko iritziak jasotzeko. Koalizio soberanistaren arabera, osasun arloko egiturazko arazoak atzetik datoz.
baina larriagotzen ari dira eta osasun sistema ahultzen ari da. Horregatik, sistema eraldatzea lehentasunezkoa dela diote, egungo beharrei eta erronkei erantzun diezaien. Lehentasunezkoa da guretzat zerbitzu publikoa blindatzea eta indartzea, eta horregatik osasungintza Nafarroan kezka nagusienetariko bat den enean Euskal Herria Bildurentzat ere. Horregatik, aipatu genuen bira osasungintzako komunitatearekin biltzeko eta osasungintzaren legeari begira haien ekarpenak, haien iritziak entzuteko, gaur gaude hemen Tuteran, hemen Erriberan. Bestetik, EH Bilduko bozeramaileak onartu du 2025ko aurrekontuen negoziazioa aurreko urteetakoa baino zailagoa izaten ari dela Nafarroako gobernuarekin. Europako funtsak amaitzen ari direlako, egonkortasun arauak itzultzen ari direlako eta gastu muga aurreko urteetakoa baino askoz ere gutxiago hazten ari delako. Gure aldarrikapena zerbitzu publikoak ez kaltetzea izaten ari da. Eta publikoaren aldeko apostu garbia egitea. Eta helburu honekin negoziatzen jarraitzen dugu. Bozeramaileak alderdiaren lehentasunak mahai gainean jarri ditu. Gure lehentasunak betikoak izan dira. Gizarte eskubideak, hezkuntza, euskara, trantsizio energetikoa, kultura, lurralde kohesioa eta nola ez osasungintzan. Eta honekin lotuta, adibidez, esate baterako osasungintzan proposamen batzuk egin ditugu eta kasu honetan Tuteran ospitale honetarako ebakuntza gelarako ekipamendurako egin dugu ere proposamen zehatz bat. Zailtasunen gainetik negoziatzen jarraituko dutela argi utzi dute. Ekonomiaz gain konpromiso politikoak lotu nahi dituztela gaineratuz. Guardia Zibilak pasaden urriaren 12an hispanitatearen eguna goraipatzeko Gasteizen eginiko omenaldiak kritika ugari sorrarazi ditu Euskal Herriko hainbat alderdi politiko eta elkarten artean. EH Bilduk eta Estatuaren biktimen 15 elkartek gogor gaitzetsi dute. Ekitaldi hau Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburuko plaza berrian gauzatu ahal izana. Marisol Garmendia, Espainiako gobernuko ordezkariak berriz normaltasun demokratikoaren argudiopean kokatu du ekimena. Guardia Zibilak larunbat honetan Pilarreko Ama Birjinaren omenezko ekitaldia ospatu du Gasteizen. Lehendabiziz Gasteizko plaza berrian burutu dute ekitaldia, urtero egiten duten Sansomendiko kuartelean egiten duten ospakizunaren ordez. Espainiako gobernuaren eta Espainiako gobernuaren ordezkaritza ordearen babesa izan du ekitaldia lekualdatzeko erabakiak. Izan ere, Marisol Garmendia Espainiako gobernuaren ordezkariak lasaitasun eta normaltasun demokratikoa islatzen duen aldaketa izan dela azpimarratu du. EH Bilduk eta Estatuaren indarkeriaren biktimen 15 elkarte biltzen dituen memoria osoa plataformak Estatuaren indarkeriaren biktimak berbiktimizatzea ekarriko duen erabakiaren kontra agertu dira. Egiari Zor Fundazioak ere Guardia Zibilaren alardea kritikatu du. Herri honen milaka pertsonen jasandako bortxa legitimatzen duen ekitaldia dela eta bizikidetza esparruak urratzen dituela adieraziz. Nafarroako udalak Angel Berruetaren omenezko plaka ipini zuen pasaden ostiralean. Aitzatespen hau Donibane auzoan dago kokatuta 2004ko martxoaren 13an erail zuten tokitik gertu. Iruñeko udalak plaka bat jarri du ostiral honetan Angel Berrueta 2004ko martxoaren 13an M11ko atentatu jihadistak gertatu eta biegunera hil zuten merkatariaren oroimenez, Polizia Nazional batek bere okindegiko erakusleioan etari atentatuen egiletza egozten zion kartel bat jartzeari uko egiteagatik, Jose Maria Aznarrek eta Peperen gobernuak zioten bezala. Nafarroko gobernuak motivazio politikoko biktima gisa aitortu zuen ekainean, 16/2019 foru legean oinarrituta.
Joseba Siron Iruñeko alkateak Berruetaren senitartekoekin eta Ana Oio Nafarroako gobernuko memoria eta bizikidetza, kanpoekintza eta euskara kontseilariarekin batera plaka jarri du Berrueta buruzuen okindegia zegoen establezimenduaren aurrean Martin Azpilikueta kalean, 18. atariaren ondoan Iruñeko Donibane auzoan. Oroimenak eta justiziak eskutik helduta ibili behar dute eta gaur plaka honekin gure auzokide Angel gogoratu nahi dugu. Argi eta garbi erakusten baitu gaurko Iruña ez dela orain dela 20 urte zen hiri bera. Bere alaba Aitziber Berrueta Mainasek eskertu du omenaldia. Ekitaldian Angel gogoan plataformako kideak ere izan dira. Berruetaren auzokideek, lagunek eta senideek sortu dute plataforma motivazio politikoaren biktima gisa identifikatu dutela aldarrikatzeko. 20 urte horien oroitzapena eta onarpen ofiziala ez dira soilik Angel Berruetari egindako omenaldia, baizik eta justiziak eta elkartasunak gure gizartean duten garrantziaz hausnartzeko aukera ere bada. Horretan, egiaren balioak, errekonozimendua eta erreparazioa funtsezko zutabeak izan behar dira. Azkenik, erabatera edo bestera, plaka hau jartzea posible egin duten pertsona guztiei aipamen berezia egitea gustatuko litzaiguke. Justizia sozialaren alde eta biktima guztien errekonozimenduaren alde borrokatu duten, oraindik borrokatzen duten eta borrokatzen jarraituko duten pertsona guztiei. Plakaren testua Nafarroako gobernuko memoria eta bizikidetza departamentuak gainbegiratu du. Eta honako hau irakur daiteke, euskaraz eta gaztelaniaz. Angel Berrueta legaz, polizia funtzionario batek hil zuen hemen motivazio politikoko testuinguru batean, 2004ko martxoaren 13an. Egia, memoria, duintasuna eta justizia. Gaur hasi da Iruñean, Nafarroako probintzia auzitegian sexu indarkeriari lotutako epai bat. Bertan 57 urteko espetxe zigor askatu du fiskaltzak gizon batentzat bikotekidoiari sexu erasoak egin izanagatik eta horren ostean jazarpen ekintzak gauzatzeagatik ere. Nafarroako probintzia auzitegian 57 urteko kartzela zigorra eskatu du Ministerio Fiskalak auzipetu batentzat. Bikotekide ohiari hainbat aldiz sexu erasoa egin izana eta ondoren jazarri izana egotzita. Akusazio idazkian fiskalak kontatzen du auzipetuak harreman sentimentala izan zuela 2010tik 2 seme-alaba izan zituen emakume batekin. Harremana 2008ko abenduan amaitu zen gutxi gorabehera. Fiskalak jakinarazi du auzipetuak 3 bortxaketa egin zituela emakumearen etxean 2021ko ekaina eta uztaila bitartean, zehaztu gabeko data batean, baina emakumea haurdunaldi aurreratuan zegoela, eta 2022ko martxoan beste bat. Idazkian adierazten denez, prozesatua 2022ko apirilean sexu erasoa egin zion berriro ere, edarian lasaigarriak bota ostean. Gainera, emakumeak bizitza normala izan ez dezan, bere lanpostura edo etxera hurbildu izan da, normalean deiak eginez, loreak bidaliz edo eskuz idatzitako oharrak utziz. Fiskalak 3 sexu eraso leporatzen dizkio auzipetuari, eta 12 urteko espetxe zigorra eskatzen du delitu bakoitzeko. Emakumearengandik 300 metro baino gutxiagora hurbiltzeko edo arekin komunikatzeko debekua 14 urtez, zaintzapeko askatasuna 10 urtez, eta adingabeekin harreman erregularra eta zuzena duten edozein lanbide edo jardueretarako desgaikuntza berezia 17 urtez. Gainera, emakumeari 24.000 euroko kalte ordaina ordaintzeko eskatu du, jasandako kalte moralengatik. Bi eraso matxista gozatu dira pasaden asteburuan Erandion. Azken orduotan emakume batek salaketa ipini du ertzaintzan sexu eraso bat jasan izana adierazita. Bestalde, 21 urteko gizon bat atxilotu zuten larun batean bikotekidea metroko erraietara bota izanagatik Astrabuduako estazioan. Trena iristear zegoela gauzatu zuen erasoa gizonezkoak eta iesi irten bazen ere handik gutxira atzeman zuten ertzainek.
Fiskaltzak ertzaintzari eskatu dio iker dezala eta presta dezala txosten bat EHU Euskal Herriko Unibertsitateko lanaren eta gizarte segurantzaren zuzenbidea bat ikasgaiko irakaslearen inguruan. Ikasleek salatu zuten mezu arrazistak, klasistak, matxistak eta misoginoak egin zituela sare sozialetan. Orain, ertzaintzaren zeregina izango da kasuaren nondik norakoak aztertzea, koroto deliturik egon den ala ez ikustea. Guggenheim Urdaibai Stop plataformaren aldarria argia da. Bizkaiko Foru Aldundiak, Eusko Jaurlaritzak, Espainiako Gobernuak eta Guggenheim Bilbao Museoaren Fundazioak eskualdean inposatu nahi duten proiektuari ez eta ez esatea irmotasunez. Ondorioz, plataformak dei egin die aurten berriro ere Busturialdeko eta Euskal Herriko herritarrei, baita eskualde maite duten guztiei ere, Zapatuan Gernikako pasealekutik aterako den manifestazio zaratatsuan parte hartzeko. Arratsaldeko 6etan jarri dute hitzordua. LAB sindikatuak kalitatezko osasun publikoaren aldeko elkarretaratzea gauzatu du gaur Bilbon. Euskal sindikatu honek Euskal Autonomia Erkidegoko sistema publikoan hobekuntzak beharrezkoak direla aldarrikatu du. Informazio gehiago du Xabi Alok. Osasun sistema publikoa indartzeko eta Euskal Autonomia Erkidegoko osasun mailan eztabaida ezerezean ez ixteko lanean jarraituko duela adierazi du LAB sindikatuak Bilbon egin duen agerraldian. Garbin Aranburu Labeko koordinatzaile orokorrak azpimarratu du sindikatuak lanean jarraituko duela osasun sistema publikoa indartsua lortzeko. LAB sindikatuak elkarretaratzea egin du Bilbon osasun sistema indartsu aldarrikatzeko eta Osakidetzaren egoera salatzeko. Bide batez, Garbin Aranburu Labeko koordinatzaile orokorrak kritika egin dio osasun ituna lantzeko sortu den mahaiari aurrera pausotzat joarren. Era berean, naiz eta urrats importantea izan, iruditzen zaiguna da momentu honetan eztabaida faltsuan ez ixteko lan egitea tokatzen zaigula. Eta hau esaten dugu ikusten ari garelako Jaurlaritzaren osasun sailaren aldetik badagoela borondate bat errotiko aldaketei ez heltzeko, Osakidetzak behar duen eraldaketari ez heltzeko. Horien artean, LAB-entzat garrantzitsuak diren hainbat kontu nabarmendu ditu Aranburuk, tartean privatizazioari buruzko datuak edota langileen bilakaerari buruzkoak. Osakidetzaren diagnostikoaren laburpen dokumentua behin-behinekotasun tasa altuaren eraginari buruz ere ez dela mintzatzen, azaldu du LABeko koordinatzaile orokorrak. Eta guzti horrek baita ere eragin zuzena izan du osasun sistemaren kalitatearen galeran, eta oso agerikoa da lehen arretan gertatzen ari dana. Bien bitartean Aranburuk gaineratu du LAB osasun mahaira joango dela hobekuntzak proposatzeko, baina adostasunak eraikitzea baino, adostasunak irudikatzea dela helburua salatu du. Gu jarraituko dugu osasun mahai horretan proposamenekin egoten, proposamenak eramaten, eta orain tokatzen dena da diagnostikoa zuzentzea, eta berriro ere azpimarratuko ditugu guretzako ezinbestekoak diren gai horiek eta mahai gainean jarriko ditugu. LAB sindikatuaren helburua osasun sistema publiko indartsua lortzea dela esan du eta horretarako lanean jarraituko duela. Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegietan epaiketak euskaraz egin ahal izateko plana garatuko du Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiko gobernu sailak. Proiektua 2 hilabete barru burututa izatea aurreikusi dute. Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiko gobernu sailak 2 hilabeteko epean plan pilotu bat izango du epaiketak euskaraz egiteko, baina zailtasunak daude. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan diharduten ia 300 epaietatik 20 inguru bakarrik menperatzen baitute euskara. Epaile fiskal eta letraduek ez dute inolako hizkuntza eskakizunik eta horien artean oso apala da ezagutza. Asmoa da epaiketak euskara hutsean egin daitezen bermatzea, baina horretarako ez da baztertzen batzuetan itzultzaileengana jo behar izatea, euskara ez dakiten lekukoen kasuan. Iñaki Subijana EAEko Justizia Auzitegi Nagusiko presidenteak 2021ko apirilean kargu hartu zuenetik Justizia Administrazioan euskara bultzatzeko konpromiso hartu zuenak, iazko irailean urte judizialaren hasieran epaiketak euskaraz abian jartzeko proiektu pilotu bat aurkeztuko zela iragarri zuen.
Horretarako Garbine Biurrun eta Alfonso Alvarez Builda magistratuek osatutako batzorde bat osatu zen. Hain zuzen ere 2024-2025 urte judizialaren inaugurazio ekitaldian Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak justizia administrazioan euskararen errealitatea aldatzeko eskatu zuen. Epaiketak hizkuntza horretan egin daitezen. Ez bakarrik herritarrei zor zaielako, baita legeak horretara behartzen duelako ere. Galdera da, norbaitek irudikatzen du epaiketa bat gaztelaniaz aurrera eramateko aukerarik ez izatea Euskadin? Epaile, abokatu edo fiskal batek gaztelaniaz ez jakitea? Erantzuna ezezkoa da, noski. Orduan, zergaitik onartu behar dugu kontrakoa euskarari dagokionez? Errealitate hau aldatu beharra dugu. Ez bakarrik herritarriei zor diegulako, baizik eta legeak horretara behartzen gaituelako ere bai. Epaitegietako iturriek aurre ikusten dute epaiketak euskaraz egiteko proiektu pilotua 2 hilabete barru beranduenez amaituta egotea eta EAeko Justizia Auzitegi Nagusiko Gobernu Sailan aurkeztea. Dena den ibilbide zaila izaten ari da. Enbak Euskal Nekazarien Batasunak salatu duenez, duela 8 hilabete Lakuako gobernuan aurkeztutako euskal erakundeek lehen sektorearekin hartu zituzten konpromisoen dekalogoa paper bustian geratu da. Astelehen honetan 8 hilabete bete dira dokumentua Lakuan aurkeztu zutenetik. Kirol sailean, futbol, saskibaloia eta eskubaloiaren inguruko berriekin datorkigu gaurkoan gure kolaboratzaile Jon Hernandez. Kaixo, zer moduz, kirolari daukinez futbolarekin hasi behar dugu. Atletikek bereganatu zuen Eibarren aurkako ipurua, derbi, luzapenean, 1-2. Eibar eta Atletik aurrez aurre aritu ziren F-ligako 6. jardunaldiari segokion neurketan, eta zuri-gorriek eskuratu zuten garaipena azken atzean Irene Ogizadurangarrak sartutako gol baten bidez. Bilbotarrek azkar hartu zuten aurrea markagailuan. 10. minutuan bete orduko Clara Pinedo area kanpotik sartutako gol ikusgarri bat zela medio. David Narren taldeak sendoago jardun zuen lehen zatiko parterik gehienean. Azken aldera armaginek lehiari neurria hartu bazioten ere. Hala, azken minutuetan zenbait hurbilketa arriskutsu izan zituzten, eta horietako batean, Ane Campos Adriana Nanclares atezainaren aurrean geratu ostean baloia kanpora bidali zuen. Etxekoen berdinketaren gola bigarren zatian iritsi zen, 79. minutuan zelairatu berria zen Arene Altonagaren eskutik. Leioako erdilariari area aurrean heldu zitzaion baloia, eta haren jaurtiketa ezin izan zioten erantzunik eman ez da Nanclares bilbotarren atezainak, ez da nerean ebado gatzelariak ere. Hala, derbia berdinketarekin bukatuko zela zirudienean, zurigorrien gola iritsi zen, geldikako jokaldi batean, Nebadok falta bat atera zuen eskuin hegaletik, eta Irene Ogizak buruz baloia sare barrura bidali zuen. Modu horretan, zurigorriek garaipen batekin ospatu zuten euren historiako 700 neurketa ofiziala. Errealak berriz 4-0 irabazi zion Betisi eta hartara 4 garaipen bereganatu dituzte jarraian txuri-urdinek, Liga Txapelketako lehen 2 jardunaldietan partidak galdu bazituzten ere. Amaiurrek 2, Guridik 1 eta Banegasek beste bat sartu zituzten golak. Horrela izan da, Gipuzkoarrak 5. dira sailkapenean 12 punturekin, Bilbotarrak 6. 10 punturekin eta Armaginak 9. 6.
Saskibaloiari buruz ere hitz egin behar du. Zurne Bilbao Basket eta Baskoniak garaipena lortu zuten. Bilbotarrek 83 eta 79 Real Madrid irabazi zuten Miribilan, festa handi batekin igande honetan. Eta Baskoniak luzapenera arte borrokatu behar izan zuten ukan Murtzia gainditzeko 85 eta 82 eta denboraldiko lehen garaipena lortzeko. Gainera, Donta Hall, Baskoniako estatubatuarrak, ukan Murtziaren aurkan lortutako garaipen horretan 45 kredituko balorazioa lortu zuen, Endesa Ligako 3. jardunaldiko jokalari onena izendatuta. Hallek lehen 3 jardunaldietan ikusitako balorazio markarik onena lortu zuen. Bere 45eko balorazioa Gasteizko klubean 2005etik ikusiko markarik onena da Luis Eskolak 48koa lortu zuenetik. Estatubatuarrak 27 punturekin bukatu zuen partida. Fitxan, 9 errebote, 2 tapoi, asistentzia bat, errekuperazio bat eta jasotako 12 falta jaso zituen. Azkenik, eskubaloiari buruz ere hitz egin behar dugu. Super Amara bera gainditu egin zuen EHF-ko Europako Ligako multzo fasean lehiatzeko Benficaren aurkako kanporaketa. Larun batean, bi talde Gaskan jokatu zuten partida gogorra izan zen, eta Imanol Alvarezen taldeak azken unera arte eman behar izan zuen barruan zuen guztia. Neurketa 32ra berdinduta amaitu zen, baina Lisboan lortuko 2 goleko errentari esker donostiarrek egin zuten aurrera. Hurrengo kanporaketan, Funflor Poloniako taldea izango dute aurkari, eta hori gaindituz gero, bera Europa Ligako multzoen fasean izango da. Lehen zatia oso parekatua izan zen, donostiarrek argi zuten partida ondo hasi behar zutela, kontzentratuta eta indartsu. Hala egin zuten, baina portugaldarrak hasita iritsi ziren Gaskara. Joaneko neurketan lortu zuten emaitzarekin kanporaketa gainditu zezaketela sinetsita. Eta ez du hartu zuten Imanol Alvarezen taldea. Beraberak lan nahiko ona egin zuten defentsan, eta Kostic atezainak hainbat geldik eta erabakigarri egin zituen. Hala ere, erasoko jokoan hainbat aukera galdu zituzten, eta 5 jaurtikitetan baloia, zutoina edo langa jo zuten. 32 azken momentuan, azken emaitza, eta berdinketa honekin, eta Lisboa eskuratuko 2 goleko abentaileri esker, beraberak EHF-ko Europan Ligako multzo fasean egongo da. Ibilbide horretan, hori bai, bigarren eta azken kanporaketa Funflor Poloniako taldearen kontra jokatuko du. Joaneko partida azaroaren 9an edo 10ean izango da, eta itzulikoa azaroaren 17an Gaskan. Heldu gara amaierara, informazio gehiagorako sartu amaika.eu satarian edo kuskusiatu gure sare sozialak ongi izan eta laster arte. Alde batetik, hori herrialde askotan gertatzen da, auzo batzutara ezintzea sartu zure kabuz, eta bestalde, hirieko zentroan eta berez ibili zaitezkeen inguruetan ere, gauez ezin da oinez ibili. Eta orduan, etengabe Uberrak edo antzeko metodoak erabilegarria desplazatzeko. Hori hirigunean, ez? Lurmuturririan. Landa ere mualdera joko bagenu, egoera lasaitzen da edo tentsioa nabari da bertan ere? Ez nitu hainbeste ezagutu landa eremuak, ikusi nitunak orokorrean lasaiagoak ematen dute, baina entzake gai izango zehazki esateko, hori egun gutxi pasan ditun halako lekutan. Pentsatzen dut, Jon, guztia etzela lana, ez? Guztia etzela ikerketa izango. Eta konta iguzu pixka bat, nolakoa zen zure egunerokoa lana egiten etzen nuen momentu horietan edo aisialdiari begirako ordu horietan? Orokorrean nahiko lasai hartu nun, banekielako diru aurreztu nahi nula behin lana bukatuta, bidaia handiago bat egiteko. Orduan,
enitunin pentsa daiteken bezain beste plan garai haietan, baina orokorrean, nire nagusiarekin bizi nintzen, ordu normalean nik prestatzen ninduen bazkari eta afariak, eta bestalde, han uda Euskal Herriko neguarekin bat datorrenez, hango udan zehar ondartzara desente joaten nintzen, mendira noiz baitere, gero gainerako euskaldunekin eta ere planak egiten genituen, euskaldun haien lankideak ere ezagutu genituen, orduan bertako batzukin ere zerbait hartzera edo ateratzen ginen. Egonaldiari zuku atera zeniola alegia, ezta? Bai, enaiz bat ere kejatzen. Hegaztiaren ugalketa sasoia bukatzearekin batera, amaitu zenuen zuk gutxi gora bera ere bai ez, zure ikerketa egonaldia, eta ondo esan duzun bezala, poltsikoan zenituen xoxa horiek hartu, eta bidaia bat ekin zenion, pixka bat, abia puntua bai, baina, nola eta nora joko zenuen oso ondo jakin gabe. Bidaiaren lehenengo geldialdia Mozambike izan zen. Bai, hori da, Maputora iritsi nintzen, eta arginekan gauza bakarra zen. Urrengo geldialdia zein izango zen, ondoko herriska bat, eta banekien handik 2 hilabetetara Namibian egon beharraren neukala berriz lur muturrera itzultzeko, baina tarteko 2 hilabete horietan zer egingo nuen, enekan ezer lotuta. Lehenengo aldia altzen, modu horretan bidea jatzen zenuna? Ez, karrerako 3. urtea Kolonbian pasa nuen, eta han orokorrean beste lagun batzukin bidaiatu nun, baina bakarrik ere egin ditun bidaia batzuk. Eta orokorrean ere gehiegi planeatu gabe egia zen. Kostan bizi izan zinen lur muturririan, baina, itxasertzetik gertu egoten jarraitu nahi zenuen, horregatik bisitatu zenituen Tofo eta Mirakulos, ezta? Bai, hori da, hasiera bintzat itxasotik gertu egin nuen Mozambiken, eta lehenengo geldialdia esan dezun bezala Praia de Tofo izan zen, oso herri txiki bat, orokorrean turismotik bizi da gaur egun, baina ni iritsi nintzen garaian oraindik ez zeuden turista asko, orduan oso giro politazion alde batetik egia da, bertakoak etengabe saiatzen zirela zuri gauza saltzen eta hori, baina gero adibidez parranda giroan eta oso politazen bertako azielako parrandetako pertsona erdiak eta beste erdiak kanpotarrak eta oso mix polita egiten zen. Hego Afrika atzean utzi zenuen bezala eta Mozambiken sartzerekin batera, tentsio hori edo esaten zenidan egoera konfliktibo hori jaitsi altzen. Bai, guztiz. Oso txokantea da, gainera hori, Mozambikera iritsita gauza askotan ikusi dezakezu asko herrialde pobreagoa dela, baina beste gauzatzutan ikusi dezu askoz seguruagoa dela, eta beste lasaitasun batekin bizi dela orokorrean. Txuririk ez daia ikusten, kanpotarren bat, baina bertako txuri oso gutxi. Eta deigarren zedan bereziki, Praia de Tofora iristen ari nintzala adibidez, txabola zona batetik igaro ginen furgonetaz, eta txaboloien artean oso etxe dotore bat ikusi nuen batean, eta ez zeukan bat ere sirik eta bate babesik. Horrekin konparatuta Hego Afrikan etxe guztiek kriston babesak eta dituzte, eta hori etxe pobre batzuen ondoan, etxe dotore bat ere babesik gabe ikustea, txukante izan zen, eta nik uste adierazgarria dela hori herrialde hortako egoeraren inguruen. Tofon parranda pare bat egin ostean, lehen Mirakulos esan dut, baina uste Bilankulos dela, ez? Bai, Bilankulos. Bilankulos. Bilankulosera jo zenuen, hau ere itsasori estuki lotutako herri bat, arrantzale herri bat delako, ez? Eta oso polita omen da marea igotzen eta jeisten denean, herritarrak nola gerturatzen diren kostara. Bai, hori da. Toforekin konparatuta, Bilankulos herria handiagoa bada eta turismoa, nahiz eta turistak jaso, parte txiki bat edo betetzen du. Orduan askoz lasaiago ibili zaitezke bertan, eta hori, funtzionatzen du guztiz marearekin lotuta. Marea jeisten danean, 100 barku hondartzan geratzen dira harrapatuta, eta une hori aprobetxatzen dute bereziki emakumeek itsaskiak biltzeko ur baxu horietan.
eta asko bizkarrean umeak eta dituztela. Eta pixkanaka ura igoala, kargamentua sartzen dituzte bertako txalupetan, eta ur maila nahiko egotzen danean abiatzen dira barku horiek hor inguruan dago artxipielago batera. Bertakoek marea jaisten danean, bertako itxaskiak hartzeko aprobetxatzen dute, eta orduan zuk kamera atera eta argazkiak egitari ekiten diozu, ez? Gustatzen altzaizu argazkiak ateratzea zure bidaiak erregistratzeko? Bai, orain arte neukan zaletasun bada, kamera berri bat erosinun Ego Afrikara joan aurretik, eta egia esan etekina atera nion, eta orain hemen ere argazki batzuk ateratzen ari nez. Bereziki animaliei, bakoitza bere gustuetan zentratzen da, pentsatzen dut, baina bai oso gustuetan abilei esan. Itxaskia jateko, mariskoa jateko aukera euki altzen nuen, bertan, Bilankulo zen. Bai, bereziki plater bat, bertan asko jaten da matapa, zena duen pure moduko bada, oso goxua, eta besteak beste, karramarroekin jaten da, orduan aprobetxatu nuen kran matapa deitzen dioten plater hori jateko. Ederra, ez da? Goiz hortan harrapatutakoak izango ziren? Hala pentsatu nahi dut. Zu, Bizpahiru hilabeteko bidaia honetan nola mugitu zinen nagusiki? Bai Mozambiketik, Mozambikera iristen, bai behin Mozambiketik aurrerako herrialde guztietan? Dena garraio publikoaren bidez. Han Afrikan gehien erabiltzen den metodoa da, herrialde bakoitzean izen desberdina dauka. Mozambiken txapa deitzen zaie, Malawin matola, eta, dira partekatutako furgoneta moduko batzuk. Eta hori, ez dute ordutegi zehaz bat izaten, Afrikan normalean gertatzen den bezala, behin beteta daudenean abiatzen dira. Eta hori, gertatzen dena da, guretzat beteta egotea eta haientzat beteta egotea, ez dela askotan bat etortzen, eta orduan 25-30 pertsona sartu arte ez dira abiatzen. Demoraren pertzepzioa pixka eta aldatu egiten da horrelakotan, ez? Bai, denboraena baina gehiago ordutegiena esango nuke. Ikasi zenuen neurria hartzen? Bai, gainera hori, bereziki bidaia guztiz itxita ez daukazunean, malgutasun gehiago gitzen duzu eta orduan eneukan aztoratzeko arrazoirik egia esan. Txapa bat hartuko dugu guk ere orain, eta Mozambikeko itxasertza atzean utzi eta Malawira egingo dugu jauzi batzuk egin zenuen bezalaxe, ez? Malawi, ez zegoen zura aurreikuspenen artean, baina izugarrizko sorpresa atsegina izan zen, Jon? Bai, hori da. Azken momentun erabaki nun Malawira jotea. Hasiera batean Zambiara pasatzea pentsatzen nun, baina azken momentun esan nun, agian merezizula egun batzuk Malawin pasatzea, eta azkenean 3 aste baino apur bat gehiago pasanun bertan, eta izan zen bidaia osoan hartu nun erabaki honen egia esan. Mana wanzelu line ho uyu line ro mana wanzelu kukacha mama wa amatengazaje kusesa pakomo pamaivaje kukacha mama early morning amatengazaje kusesa pakomo Malawiko bidaiari zuk soinu banda jarri barko bazenioke, Jon, Namadingoren edozein aukeratuko zenuke? Bai, hori da. Eta hori Malawira sartu horretik egia esan. Nire familia osoa nahiko zaleak egia esan. Gainera kantau berezi xamarra da, ezta? Bai, hori da. Malawiko kantari izarrenarekin grabatu zuen bertsio bat da. Eta bertakoek esan ziatenez, bertako TikToken nahiko virala edo omen da, ezakit dantzaren bat edo egiten dute eronekin. Dantzatzeko tarte hartu altzen nuen. Malawin egia esan ez, eta tristea da, bertako emakume batek esan zigun, kolonialismoaren ondorioz edo, asko galdu dute
musikarekin duten lotura edo. Eta beste herrialde askotan, hori, askotan Afrikako irudiak ikusten ditugunean dantzarako gaitasuna handia duten bezala, Malawin hori ez da ikusten. Namadingo aski ezaguna da herrialdean eta kaleetan bere melodiak entzuten aldira. Bai, behin baino gehiagotan entzun ditu egia esan. Eta bereziki bertakoi esaten nienean ezagutzen nula eta asko gustatzen zitzaidala aurpegia alaitzen zitzaien berehala. Dantzatzeko ez baino kantatu altzen nuen, Namadingo. Bai, oroitzapena baditu tabernaren batean. Hor bereziki lehenengo astean bertako batzun nahiko laguna nintzen, mendi buelta batean ezagutu nun, nire egida izan zen Pitman izeneko bat, eta bere kuadrilla osoa aurkeztu zidan, Rastafari kuadrilla bat, eta hoiekin gogoratzen dut tabernaren batean hau kantatzea. Egia Mozambiketik Malawirako saltoa furgonetan egin zenuela nahiko amesgaiztoa izan zen, ez? Bidaia pixka bat korapilatu zitzaitzun, baina nolabait gero konpentsatu zuen, herrialdean bertan egin zenuen egonaldiak. Eta batez ere asko harritu zintun eta oso zapore gozoarekin gogoratzen duzu bertako jendearen harrera eta eskuzabaltasuna. Bai, hori da. Inon ez ezagutu halako jenderik. Orokorrean, nik uste dara, turismoa hain zabalduta ez dagonez ere, turista bat ikusten dutenean ez dute ikusten halako diru iturri bezala edo. Eta horren askotan, gerturatzen dira zugana zurekin denbora pasan nahi dutelako, beste interesik gabe. Eta alde horretatik hori oso erresa da bertakoekin harremana egitea, eta beti desiatzen daude behaien bizimodu erakusteko, behaien herria erakusteko, eta alde hortatik gozada bat izan zen. Malawi herrialdearen ehuneko handi bat hartzen du herrialdearen izen berbera daraman lakuak, ez? Eta horrela ezin aipatu gabe utzi Ilala barkua. Bai, hori da, oso esperientzia polita izan zen. Ilala barkua da Malawi lakuko ia garraiobide bakarra, garraiobidea handi bakarra, eta astebete tardatzen du hegoaldetik lakuaren iparralderaino iristen, eta berriro buelta egiten. Eta da, 1951an eraikitako barku zahar bat, oraindik martxan jarraitzen duna, eta hori da bertakoen ia ibilgailu bakarra lakuan, eta han pasa genitun 2 egun, bertako irla batzutara iristeko. Bertakoak zertarako darabilte, bidaiatzeko, gauza garraiatzeko? Orokorrean gauza garraiatzeko eta garraio bide moduan lakuaren alde batetik bestera joateko. Eta bereziki han Mozambikeko kostatik gertu badago irla txiki bat eta ara joateko garraio bide nagusiare hau da. Geldialdi jakinak alditu. Bai, beti garotzen da geldialdi beretatik, kontua da, ia noiz igaroko dan. Ordutegiak hemen ere, ez? Eguraldi txarra baldin badago ero, askotan ez dakizu zegunetan iritsiko dan ere. Eta batzutan egunak pasa behar izaten dituzte. Baina zain egoteak merezi du, ez? Saltxa ederra sortzen omen da itxasontzi horretan? Bai, oso esperientzia polita izan zen. Orokorrean, ia bidaiari guztiek lo kubiertan egiten dute, 6 gela bakarrik ditu barkuak, esango nuke, eta guan ginean, gau bat pasa genuen bertan, eta goizean, bapatean, Mozambikeko musika talde bat edo zeon, dantza talde bat zeon bertan, eta momentu batean behaientza espektakuloa egiten hasi zean, horrek ere bizitza eman zion bidaiari. Itxasertzera begiratuta ez, Ilala barkuan kokatuko bagina, ez da guztia Malawirena, zati bat Tanzaniarena da, eta beste Mozambikerena, hori itxasertzera begiratuko bagenu, nabari alda? Bai, bereziki, nik Tanzaniako kosta nun ikusi, baina Mozambikeko eta Malawirena nahiko berizten dira, Malawin desbasotze arazo handia dutelako, eta orokorrean Malawiko kosta asko marroiago edo ikusten da, eta Mozambikekoa berri zuaitzez tapatuta guztiz berde. Eta bakizu zer dela eta basogabetze hori? Orokorrean
Malawi oso herrialde txikia da, baina populazio dentsitate nahiko handia du. Hori da arrazoi nagusia esango nuke, eta gainera bertako sukaldean adibidez ikatza erabiltzen dute, baina hori egurri ikatza, eta hori dela eta etengabe zuhaitzak mozten dituzte sukaldateko. Behin gorputza Malawin goxatuta, urrengo geldialdira joko dugu, Jon. Ondorengo egonaldia laburra bezain berezia izan zen zuretzat, Zambia. Bai, hori da. Hor bi geldialdi nagusi izan ditun. Alde batetik, Hego Afrikan ezagututako neska baten lagun baten etxean geratu nintzen, horko bertako baserri handi batean, eta handik gero Victoria urjauzietara jo nuen. Baserri hori handia ez, oso handia omentzen, ez da? Zintzok hitz egin da. Bai, uste da 600 bat langile edo zituztela. Wow. Hori, Afrikan askotan ikusten da bezala, lagun hau etzan jabea, baina gerentea edo txuria, eta langile guztia berriz beltzak. Segurtasunez betetako eremua omentzen, ez, baserri hori, ze ezkutatzen zuten? Azten zituzten txitak. Eta hori, arrautzaetatik txita jaio arte, eta ondoren txitak saltzen zituzten beste aztegietarako. Egia txitez gain, futbolerako, txiten azkuntzaz gain, futbolerako denbora ere hartzen omen zutela. Hori pixka bat degarri egin zitzaidan, ez? Nola baserri batek futbol talde bat daukan. Bai, hori, 600 pertsona bizidian ez bertan, askok etxeak dituzte baserri barruan, baserriak eskaintzen dizkiete etxeak, eta niri ere kurioso egin zitzaidan inguruko baserrien artean futbol liga bat edo dago, eta orduan bakoitzak bere ekipoa dauka, eta entrenamenduak egiten dituzte, eta... Ligaxka bat sortu dute, ez? Baserrien arteko. Bai, hori. Agroligaxka edo. Zuretzat atxeden hartzeko, ez, egonaldia izan zen pixka bat? Bai, hori da. Bertan, esan nuke 3 egun edo pasan ditula, hori, bertako lagun honek bizikleta batzuk eskura jarri zizkean, orduan noizbenka bizikleta hartzen nuen baserriaren lur zabaloietan buelta bat emateko, bere txakurrekin batera, hori, txalet handi batean bizi izan, piztinarekin, orduan, hori, deskansatzeko aprobetxatu. Eta behin deskantzatuta eta pila kargatuta, Victoria urjauzietara gerturatu zinen, horiek ikustera, eta imaginatzen dut entzutera ere, hori oso entzutetsua baita, ez? Nola urrutetik entzuten diren, beren horroa. Bai, hori da. Orain, horroa esan dezula, esango nuke, beraien Afrikako izenak, orain ez goatzen, baina horro egiten duen ura edo antzeko zerbait esan nahi dula esango nuke. Ez oso zehatz goatzen, baina halako zerbait esango nuke. Eta bai, gainera, bertako uraren ondorioz ez da inerrexa ikustea. Nik sorte eukinun, eta joan nintzen garaian ura etzegon aingoian, beraz asko zobetu ikusteko aukera izan nun. Beste asko bertara joten dira ez errez ikusteko. Dena pareta txuri bat baino ez da ikusten. Wow. Geldiali kuriosoa izan zen, eta ez bakarrik baserri batean futbol talde batekin egon zinelako. Zambiako egonaldi honetan ere, agente sekretu bat ezagutu zenuen, Jon? Zein da agente sekretua eta ze sekretismo daukatzen? Bai, bertako, denek ezagutzen dugun ikuste estatu batuetako DEA, drogen aurkako talde poliziala, Zambiako bertsioko polizia bat edo zen, eta bai, egun desente pasan ditun berekin, eta kontatu zizkidan bere anedota nola noizbehinka informazioa bilatzeko kartzeletan eta infiltratu behar izaten zuen eskale baten itxurak eta hartuta, eta bertan barruan egunak pasa, eta bai, kurioso izan zen, gonbidatu nindun bertako buruzagi tribalaren zo pribatura ere, bai, gauza kuriosoa gertatu zitzaizkida. Zo pribatua etzen oso erakargarria, ez da? Bai, egia esan ez. Hain balde zituzten, baina nahiko kaiola txikitan gordeta, orduan etzeedan gehiagi gustatu egia esan. Hori, geratu zen, anedota kurioso bezala, bereziki,
gonbidatuta jo nintzalako, bertako baten gonbidatuta, baina horrekin geratzen naiz ez eta nan ikusi nunarekin. Ondoren, hor animaliak ikusten nituen, safari moduko batean, gonbidapenez, baina gero Botsuanara salto egin zenuenean, eta hori da zure hurrengo geldialdia, bertan ere beste safari biren batean ere egon zinen, ezta? Bai, hori da. Bai, zo honetan etzan bereziki safari bat izan zo arrunt bat edo esango dugu. Baina Botsuanara joan nintzen, Botsuanako justo puntara, Kasane izena duen herri batera. Eta, hor, kurioso izan zen ere, olako lehen aipatu dugun furgoneta horietako batean mugara nindoala, kontrol polizial bat zegoen, eta geratu gintuztenean, nire laguna guzan, hau eta beste lagun bat, kontroleko langile bezala, eta ikusi dutenean esan dira, kaixo joan zemoz, eta, pentsa dezakezun bezala, beste bide guztiak, harrituta ia nondik ezautzen dituen, eta konfiantza horiek nondik genituen. Eta arazo